vamos a crear un laboratorio transfronterizo socialmente innovador del modelo de bienestar social, de las políticas públicas y de los servicios sociales de Euskal Herria. Avoir trois modèles de bien-être dans une région si petite comme Euskal Herria, avec la communauté autonome du Pays Basque, la Navarre et Iparralde, nous offre la chance de faire des comparaisons et d'établir une coopération transfrontalière. Ba, egitasmo honen bidez, ongizatearen inguruan mugaz gaindiko dinamika batzuk bultzatu nahi ditugu. Batetik, politika publikoak konparatu nahi ditugu, baita ere datuak eta adierazleak gurutzatu nahi ditugu, baita ere praktika onak, metodologiak, formakuntza sustatu nahi dugu mugaz gaindikoa, eta guzti honekin elkarrekin ikasi eta ekimen batzuk aurrera eraman nahi ditugu.